guztioi, eskerrik asko, gaurko hitzordu berezi honetan gurekin izateagatik. Urtero bezala, maiatzak 3 dituenean, Olaria saria banatzeko garaia izaten da. Eta besteak beste, horretarako bildu gara gaur, hemen. Legazpiko ezpata dantza entzutetsuaren erritmoan eta zuen guztion babesarekin utziko dugu aurtengo saria dagokion talde edo elkartearen esku. Jakin badakizuenez, gizarte ekintza aipagarrienari eskainitako saria da Olaria. Zutegi batean lanean ari den olagizon baten eskultura da, hain justu. Sariduna aukeratzean, dena den, urtero egiten dugu topo zailtasun jakin batekin. Asko baitira, ibilbide luzea bizkarrean, Legazpiren izena goraipatuz, lanean diharduten pertsona, talde edo ekintza. Nola ez, aurten ere, burua uste bera izan dugu. Eta bi hautagaien artean, borroka itzela izan dela onartu beharrean nago. Borroka beti zentzurik onenean jakina. Azkenean, Legazpiko pilota eskola atera da garaie. Eta gainerako hautagaien lana, benetan eskertzekoa eta goratzekoa bada ere, bide batez zorionak hautagai guztiei, pilota eskolaren jarduna dugu, gaur ororen gainetik aipatu beharrekoa. Txalo beroak, beraientzako mesedez. Orain dela 10 urtea hasi ginen proiektu horrekin, ez genduen uste, onaino jatuko ginenik, hainbat astakerin artean bota genduen, pelota eskola sortu nahi gendula, eta bueno, onaino jatu gara, eta eskarrak eman dizkigu Legazpiko gaztetxeei, gure sorleku izan den, eta babesle nagusia Legazpiko gaztetxeei, Jesus Romat eta Zabalei, jende asko gugan konfiantza zuanen, berak konfiantza guztia jarri zuelako, eta Zalei ebai, astebururo etorri eta bereiek jartzen duen giroak guk gauzak antolatzen segitzeko indarra ematen digulako eta udalari ere bai. Gauzak antolatzekotan erraztasunak emategatik eta eskua luzatzen diegu elkarlan honetan segitzeko pilotan soinua gogor entzun dadin Legazpin. Eta, bueno, askotan talde bat, jendeak erlazionatzen du pertsona batekin, baina talde honetan jende asko dago lanean, eta gehien bat eskerrak eta txalo bero bat nahiko nuke eskatu, amenatzean dago jende honen garentzat. Orain dela 5 urte, direktiboan sartu ziren, inora hartzen zen, jende asko ganden lanean, baina bururik gabe egintzen, eta zuek ekarri duzu naino pelota eskola. Zuengatik garena, gazte hau ez esan, lana ematen zuen bai, baina bueno, zuek bezalako gazteik ez dugu inoiz lortuko, zuek itxezuen lana, epaile, rifa saldu, hoi gabe ez dago ez eitek. Eta bueno, 5 urte barru, Interpol txapela ekarriko dula ona. Eskerrik asko eta ondo pasat ez da.